Egun hon, Ramon. Ze gertatu zaizu? Kaixo, barga inguruan nenbilela erori egin nintzen. Bajan nago. Baja medikoa gizarte segurantzan afiliatutako langileen eskubidea da. Baja ematen da, eritasunagatik edo istripuagatik lana egitea galarazten duen mugaren bat izan eta osasun laguntza behar denean. Bajan zaudenean, zure soldata ordezkatzen duen prestazio ekonomikoa jasoko duzu. Osasun arazoaren jatorria lanekoa edo lanetik kanpokoa izan, egin beharreko bideak ere desberdinak izanen dira. Eritasuna profesionala edo lanekoa denean, mutuak ematen du baja oroa. Era berean, zure familia medikuak eman diezazuke, baldin eta zure enpresak erabaki badu kontingentzia profesional horiek Gizarte Segurantzaren Institutu Nazionalak zuzenean estaltzea. Osasun arazoa eritasun ez profesional batek edo lanekoa ez den istripu batek eragin badu, halaxe gertatu zaio Ramoni, baja jatorri arruntekoa dena osasun bidea Nafarroako osasun zerbitzuak emanen du. Oinarrizko osasun laguntzako medikuak kontrolatuko ditu halako bajak. Gainera, osasun laguntza ere emanen dizu eta oro bat, baja, berrespen partea eta alta. Baja arrunta kontrolatzeari dagokionez, Gizarte Segurantzako Institutu Nazionalak edo mutuek ere dei zaitzakete kontsultara. Hau da, bajaren ordainketa kudeatzen duen erakundeak. Gizarte Segurantzarekin lankidetzan ari diren mutuak enpresaburuen elkarte pribatuak dira. Laneko bajen arduratzen dira eta, horrekin batera, hemendik aitzina baja arruntak ere kontrola ditzakete. Lehen egunean berean deiza itzakete. Ez bazara agertzen, prestazio ekonomikoa ken diezazukete. Ezin dizute altarik eman, baina bai ikuskatzailetza medikoari alta ematea proposatu. Bajak irauten duen bitartean probak eta tratamenduak egin diezazkizukete, baina erne, zuk zeuk eta osasun sistema publikoak hartarako baimena ematen baduzue. Nafarroako osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuko ikuskatzailetza medikoa bajen kudeak eta zuzenaz arduratzen da oinarrizko osasun laguntzakoekin elkarlanean. Eta baja medikoak gainbegiratzen ditu, mutuen praktikak kontrolatzen ditu eta oro bat langileei, pertsonal medikoari eta enpresei arlo horren eta beste batzuen gaineko aholkuak ematen dizkie.